Ilagonako tropak zizurkinen sartu dira. Ile Albarren osua konkistatu digue. Karroiek. Venga, Lurline, txanda arrastan! Venga! Venga, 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 Gabon, Zizurki! Ondo herriko ez da?
uste naiz. Notizi txarra baet. Zuek herriko bestetan zeritzaten bitartian duela ordu eta gutxi gora bera. Bilabonako tropak zizurkilen sartu dira. Ile albarren osua konkistatu digue. Kabroiek. Elbarrena ilartzalagare gertzen guainik. Bilabonatara gartzeko. Baina ile ez da gaute egin ilartzan. Bakit oso puntu estrategikoa dela. Guain, ilartza galtzen badeu, nun inberdeu, egorri besterako bazkaila, kantatzen ateatzen nahi. Kabu, sos. Bakit egoera oso larreia dela, baina bueno, gu guri eutxi behar dugu, da zizukliko jen sareztatzen saietu behar dugu. Bueno, alare, lasai egoteko arrazoi baukazue. Oso ondo prestatuta da hon, jendia daukau. Ikusi bestela, zuen aurrien dauden soldadu marduloi. Ze hostilek imutilean ziren bezala lurrien. Ota belona metro bat altxez jorrik atankien buelten. Jas! Ez da kortak ebituzko bajarriko. Oso ondo preparatutako jendia, saneten bezala. Estela, ikusi kanpandorrea. Gero idu. Zer da, bilarrian txan? Alao! Venga, buen Dios. Buko! Marru bete bat juge me. Buko! Nima jaskar se mazatxiza loi. Zein da? Venga, saber cómo. ¿Qué pasa? Aude mina, ez kubiko ankian. Kopetian. Ta ez kubiko barrabilare. Oi emni dore. Eskerra dana izan bezalako. Zarrekondo, atia! Zuzeitxe bideo, zen ekaru. Bueno, ikusi zuen bezala, jendia una, kiari una. Baina baliari diake alako doztu. Zizukiko udara, ez dendaka diru handi, baina alaren nun handi eta hemen diatea deu. Ala alemanik ingarri deu, tankia. Azken urtu iten ingan, tankik kobena. Mundu doleneko tanke artikulatu ba gaina. Nego balamen zio, aziota, karrollo. Bestetik toterrenua, katxarroko horran, frenatu hostiei ez. Oain aurrea jutea, uzti gehatze, bestela galetu handi zalgo mituli. Ta soka nun eskiek. Hoi ez duen alemanikoa,
Seguro, jai baizien hasi gula txinduan dendan. Ez dago, sendatuko ez. Bai, beti bestiak, sendutzetek. Bestia astua, arraskua. Iruñako ikulun urtia pasatakua, baina propio Estados Unidosetik ikarri du astua. Bai. Massachusetts Universidadiak jota genetikamente kambiatu edana. Kagaik ez dula harrego astua. Izto inventua, Ikulun da esi morgatearek ez, igortazen deitze eta... Bai, maleta beltza jutien niko, bostenero, botatzizkik aldiro. Ez aldaga, maita nire buruz da. Bestetik tanki ere gau behar askua. Oain dala boste urte beraten ostele jo amabitako bat. Tanki ere, Irazuko mandillo biletu dugu. Begarro dut atien ez dut dut, boste urtean, imaginatu, irazuko txagorra zeko zeuken. Izalagin hau zute permisio eskatu bat zaila. Tximen lehik azekatuta, jone biskatu. Katzak, katzak. Honek oaini izagoi. Tximen, zerdek. Tximen, txea bai. Zenbat? 18! Gehatu egote, gehatu haingoa. Hainbeste. Bai, gehatu Bale? 18. Bale, jo. Txime, la hostia. Trintxeran egian jarri deuz kabalagin hor begin da, 18 kilometro ditu eta gehatzeko. Hone, adian nago trintxera egin bezio martxanta. Hone, jartzak handri dekite. Esko. Zue pentsatuko zenuen aletan telatu berritzen izidu da ez. Egatuko ondozen. 1000 laun etzago bunkerra ikena juke hor. 1000 laun. Bueno, esate no bezala. Oso jendia ona gauta baliabideke bai eta estrategikamente ikiarri ondo gaude. Dana irazteko dana oskau, ez kezkatu. Kamposan dugu bainean kruzialtan zeharri, Iruñako trailera, atravesota. Txibizto ere atzea, etxeko gehiago eskopetekin otaz. Hastia zuko kruziera ondo zenit, Han propio zea, esperientzia handiko persona, esperientzia handiko, paisano jarrete dago, bai. Zai, tingan nio egin do, da antxe eskoari gueta eman da, zai, olentxo, epa. Handi, no pasa ni Dios. Gabe gaur ere horrean, ertzainak. Hoi fiko. Behi bateko horretan, ez da bide, hor aduena notatu du, kiston aduena, Kera, erizen jago egasi. Hortzea, euskau. Unida kanina dezizurki, jarri de. Pasatzeko txusti jota zakurra, venga, patxieneko horretze zakurra. Sartze eta maleta guzti usentzizki. Baina, geho zea, lartingo pizakurro kebe, baina, makile botate ekarri bakarri ditu. Hortik gabe, lata eman. Baina, bueno, beste Cesar Milian horre ditu eta autorikotean, Bueno, ikuste ez duen mintzat, ondo zein duta zarete, da festa lasai bukatu. Soldadu, irabazi edoin! Zizurki edoin! Zizurki! Hau zizurki!
Sağ. Hadi hocam.